Nork ez du desiratu inoiz, kolpatua edo mehatxatua sentitzean amaren sabelaren babesera bueltatzea? Ziurrenik, desio horixe izan zuen Ekaitz Samaniego 8 urtetako kartzela zigorraren aurrean. Baita gutako askok ere. Ekaitzi zuzendutako kolpea gure sentitu baikenuen. Kolpe hori beste kolpe askoren arteko bat. Eta erasoen aurrean, norbere ama sabel pribatuaren babesa hartzea antzua litzatekenaren jakitun, sabel kolektibo bat eraikitzeari ekin genion. Sabel, matrioskaren simboloa erabili nahi izan dugu, simbolizatzeko bere eskubide zibil eta politikoak urratuta dauzkatenen babes arlo desberdinak. Batetik lagunena, hurbilen dagoen jendearena, estetik ere gizarte mugimenduena, eta nola guztion artean arlo desberdinetan eta zirkulu desberdinetan babestu behar ditugula egoera honetan dagoen pertsona guztiak. Horregatik uste dugu matrioskak hori ondo irudikatzen duela eta horregatik gonbidatzen zaituztegu zuek ere eta denon artean matrioska handi bat eraikitzera. Eta, aste honetan jarrituko dugu ekintzekin, ostegunean gogoratu auzoloan egingo dugula kalean, Artium plazan, arratsaldeko 6-etatik aurrera, eta batez ere larun batean, hilak 14, urtarrilaren 14an, egingo dugun mobilizazio erraldoia, matrioska martxa izango dena, beraz, denok parte hartzera gonbidatuta zaudete. 7 iparraldetik.